Egin zalo. Baina batek egin behar dut zalo. Ari, bertan! Langile familia bateko kidea zara, eta txikitatik pianoa jotzen duzu. Nola da posible? Oso modu errazean. Tuteran, garai hartan, bazegoen fundazio txiki bat, eta hor musika eta solfeo eta gauza guzti horiek duainik ikasten zen, edo albidetzen zuen ikastea. Eta ara joan ginen. Amari zorri duzu. Amari bai. Ze harreman duzu Gabiria herriarekin. Gabiria da herri txiki bat, Gipuzkoan, eta hango baserri batetara joan nintzen euskara praktikatzera. Eta hor niretzat Euskal Herria aurkitu nuen, eta ez bakarrik hizkuntza bat, baizik eta mundu berri bat. Lanaren alderdi komunistako kide izan zinen. Zer zen hura? Alderdi bat, alderdi komunistaren ezkerraldean zegoena, baina lehenago ere baziren beste alderdi batzuk eta beste erakunde batzuk eta geroago ere beste batzuk izan dira. Nafarroako urrezko domina kenduko alzenioke Felix Huarte enpresari frankistari eta Miguel Javier Urmeneta Frankoren garaietako alkateari erantzun bera. Nik proposamen hori ez nuke inoiz egin izan. Eta egintan ondoren niri gustatuko litzaidake historiaren moduan askoz gehiago jakitea zer zegoen persona horien biografiaren atzean. Seme argitaletxe bateko editorea, alaba bertsolaria eta literatur kritikaria. Ze kolakau klase ematen zenieten, oso kolakau erraza. Irakutsi diegu bizitzaz disfrutatzen, eta bizitzan denbora dagoela edozein gauza egiteko. Eta horien tartean disfrutatzeko zer esanik ez, ikerketa eta estudioa. Eta horretan datza.